imprenta bat. Gordion, hemen biltzearen arrazoia da aurten ere bertso mobidealek eta martxan jarri behar dugula eta horren aurkezpena egiteko etorri geha. Hasi aurretik gauzatxo bat labur besteik ez bada iazkon balantze txiki bat edo laburpen bat egineko genduke. Esan bertso paperetatik bertso mobile eta salto egin gendula iaz eta horren urte izateko neko gure iritziz bintzen neko arrakasta hona izan zuela. 26 lan aurkeztu ziren, orokorren nivel ona zeon eta mota ezberdinetako talde parte hartu zuten. Bestalde baita ere oso garrantzitsue kanpotik sare bidez eta jende parte hartu zuen maila, ezta. Bertso movida iazko hildo beretik jungo da, berez parte hartzeko produktua edo eskatuko duguna ez da aldatuko. Labur esan da bertso movia edo bertso mobi bezala definitzen dugu. Bertsoa oinarri duen edozein bideo produkzio, 7 segundutik gorako baldin bada. Bertsoa originala izan naiz ez, bideo formaton nahi danerako lana egin, ura interneteko edozein ataritara igo, eta lehiaketan parte hartzeko irubebikoitz.bertsomobida.com helbiden parte hartu izeneko atalen egongo dan formularioa bete eta parte hartzeko aukera emango dugu. Saritan dau aldaketarik handinetakoa, baina ez kopurutan bakarrik, sari banaketan ere bai. Iazko lanan lanetan ze aniztasun egontzan ikusita, konturatu ginen agian helduk eta gaztek bi taldetan banatzea ondo legokela. Eta horregatik aurten iazko sariri eutxi ez ezik, pikin bat gora igotzez gain, sari gehi hori sortu ditu. Era hortan, heldun mailan bertso mobiko nenai 1000 euroko sarie emango zaio. Otsailen batean irekiko dugu lana jasotzeko epea, eta azken egun bezala 2013ko martxon 3 jarri dugu. Bete pasatxoko epea utzi dugu. Webgunen bozak emateko edo fotok emateko epea berriz izango da martxon 18tik martxon 24. Udalak apostu egin du bertsolaritza sustatzeko. Horretarako Arrano Kultur Elkartearekin hitzarmen bat eginda bertso saioak antolatu ahal izateko, ikastetxetan 5. eta 6. mailetan ahozkotasuna eta bertsolaritza proiektuak sustatu dira baita ere, eta horren ondorioz aurten bertso eskolan 16 ume ari dira Beasainen lanean. Baina bertso mobidak bertsoa beste formatu batean aurkezteko aukera eskaintzen dugu. Eta guretzako hau oso interesgarria da eta sustatu nahian gabitz.